Nik aipatu nahi nuen berriro ere gizarteak eta herritarrek eta eragile sozioekonomikoek beren protagonismoa eta beren ekimena eta beren bultzapena badute arlo sozioekonomiko guztian eta erakundeekin neurri batean elkarlana behar dute, babes bat behar dute, baina beren arauen arabera jokatzen dute. Mondragon taldeak kezka handiak ditu momentu honetan Txinan. Esan beharko genuke, edo galdetu beharko genuke, ia Txinako egoerak aina kezkatzen ote duen momentu honetan iparraldeko egoerak. Eta egia esan, arlo politikoan ere, gutxienez pentsatuta eduki behar ditugu erantzunak. Eta erantzunak administrazioen eta erakunde politikoen aldetik nahita nahiez izan behar dute ausartak. Aizpunek, Jesus Aizpun Tuero, UPN sortu zuenak, oso ideia gutxi zituen, baina oso argiak. Eta hark esaten zuen gauza bat, eta idatzi zuen askotan, Euskal Herria ezinezkoa bihurtzeko erakunde politiko bezala, Nafarroa banandu behar zela, Nafarroa berezi egin behar zela. Eta hori esaten zuen, Nafarroa defendatzeko, bai zera. Hori esaten zuen, Euskal Herria ezinezkoa egiteko. Eta esaten zuen, iparraldearekin Euskal Erkidego autonomoko muga, oso kikia da, historikoki bere utsuneak dauzka, Nafarroa hor ez egonezkero, luzarora, gabezi askotako harremana da. Eta hori esaten zuen, eta gero, Santzek eta Barzinak eta hauek guztiak egiten dute, horregatik atera dira, euroregiotik eta guzti hori. Eta horretan, nahita nahiez, maila orokorrak ere ezin ditugu ahaztu. Besteak beste, tokiko erakundeak, ez dira leku guztietan berdin, baina esate baterako Nafarroan, 463.000 biztanle, UPN-ekoek esango lukete 463.000 anima, eta badauzkagu 264 udal, eta gainera 360 ez dakizemat kontzeju, eta gainera 23 mankomunitate eta 12 erakunde historiko, Erronkarikoa eta Sarazarkoa, eta orain diruz ezin daitezke bizi. Eta besteak beste, egoera larri honetan, egitura horrek estanda eginen dute. Ez dute zuzendu. Hainbeste urte eta urteetan UPN-ek eta PSN-ek eta horrela, ez dute hori zuzentzeko inolako aleginik egin, eta ez dute gainera hor, inolako indarrik xautu edo gastatu. Baterez. Dena horrela dago. Beraz, hortik abiatzea ez da erraza eta ez da zaila, eta nik berriro ere esanen nuke, ezinbestekoa dela gogoratzea, ez dutela mejoramentua betetzen, ez dela estatutua betetzen ere, aldebiko harreman hoietan. Eta hoiek biak ezinbestekoak direla, iparraldearekin zerbait lotuko badugu. Arlo guztietan gertatzen da hori, bizimoduko arlo guztietan. Horrek ez dio garrantzirik kentzen, esan diren, lankidetza ekonomiko guzti horiei. Denak garrantzitsuak dira eta denak importanteak dira, baina ikuspegi beste formalistagoko politiko hori ere ezin dugu alde batera utzi.